Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Oltzaren talaiatik nork, nora eta zer esan. Eta azpititulua? Oltzak urduri jartzen dituela aitortu dute hainbat bertsolariek, baina oltzak urduritasuna ez ezik ekartzen du koska bat gorago egotea kokatuta, ekartzen du ardura bat, horrek ekartzen du toki bat kantatzeko. Baina oltzan guztiok ez dute ere posizio bera. Esate baterako, gai jartzaileak badaki lasaitasunaren jerarkian puntu bat goraxeago dagoela. Einoa Larretxea gai jartzaileak Baionan izandako jokabidea. Banaka joaten zitzaien bertsolariei zer modu zein zuten eta galdetzera. Eta ez hori bakarrik makurtu egiten zen. Eta interesgarria da metaforikoa izan zitekelako, baina bertsoetan ere halako zerbait gertatzen delako. Posizio batean baldin bazaude, kanta dezakezu parez parekora, kanta dezakezu gora, kanta dezakezu goitik behera begiratuta. Umorean, zatekotan parez parekoa edo betik gorakoa behar lukela, baina prestal gaude bestelako diskurtsoak eta are gehiago fikziotik egiten direnak ala behar luketela pentsatzeko. Hamarreko txikian, Julio Sotok eta Sustraiko Lehenak abestu zuten kuadrilan guraso ez ziren bakarrak zirela. Emakume balira kantatzen ari direnak desberdina izango alditzateke diskurtsoa. Muturrerago jota, ontzat emango genuke indarkeria matxista gaitzat hartuta emakume biktimaren paperetik kantatuko balu bertsolari gizonezko batek. Orduan, gaia ateratzea nahi baldin badugu, baina ezin baldin badute bertsolari guztiek toki beretik kantatu zein da norabide zuzena. Ba, aukeretako bat ireki zuen Julio Soto Tortziko Handian. Juliok eta Einautek har zezaketen posizio bat erasotzaileari goitik bera edo moralki beruntz begiratuta. Baina Julio koska bat egin zuen bera eta aipatu zuen izan zitezke labiak ere beren burua zuritzera zihoazen gizon zuriak. Eta posizio ez ari erala esan dut lehen oltzan denak ere ez direla puntu beretik abiatzen eta askotan emakumei bagerrarako, epikarako eta violentziarako aukera horiek ukatzen zaizkegula edo alderantziz erakutsi behar dugula kokapen berean mailakatzeko. Horrexegatik uste dut izan zela Nerearen agurrek hain sonatua berak aipatu zuen epikaren iruditeria. Aldi berean ulertu behar dugu infrentzua ere baduela ukaerako agurrean kantatu zuen agerlariak baduela auladetik. Eta uste dut hori dela interesgarria txanpon beraren bi aldeak ulertzea eta nolabait aitortzea oltzak baduela bietatik.